Bigarren postuan, Bilboko superheroi berria. Zikinkeria non, supermentsuan. Buenos días y bienvenida. Bazterrak garbi ikusten ez baditu, makurtu hartu eta sastarretara daroa lurrean dagoena. Qué gente tan capaz, tan brillante y tan honesta da esta tierra. Momentuz ez du behar beste heroiren laguntzarik. Una persona, a mi juicio, valiente. Bueno, laguntza beti etortzen da. Oso ondo, baina nik uste dut ondo moldatuko naizela nik bakarrik. Es para echarse a temblar. Egunak daramatza kalerik kale birziklatzearen alde sentsibilizazio lana egiten, zelan egiten duen interneten ere ikusi dugu. Jabeak ez du txakurraren kakabatu nahi, eta kakabatu arte supermentsu ez zaio aldamenetik urrunduko. Ja nintzen, lakaka, lehenengo eman nion poltsa bat zenik eramaten dut hemen ezurtxo bat. ¿A qué le pasa? ¿Qué está haciendo? ¿Sus necesidades? Lo está haciendo sus necesidades, el perro. Poltsako barruan sartuta, hartu nion hor. Hartu nuen txakurre, eta bueno, azkenean, lortu nuen. Es vomitivo. Neka ezina da pertsonaia, heroia berriz, garbiketa sustatzeko publizitate kanpaina bateko protagonista. Bilboko udaleko zerbitzu sailak Ezkerroneko lana saritu nahi izan du, eta gerriko berezia oparitu dio jantzian ere Bilboko irudia eraman dezan. Que supere sus traumas y que nos deje a los vascos en paz.